nolako traizio bat sortzen den eta nolako etzipena sortzen duen herrien eta langilerian inguruan. Eta guztia hori demokrazian izenian, baina berein demokrazian da ez herri demokraziaren izenian. Kondizionante guztiek azaltzen ziren frankismoarekin bukatu da beste enzenatoki politiko batera heltzeko. Baina honen jabe baziren partido tradizionalak. Bereik baziren. Eta hortikan norabait egiten duten akordio politikua Moncloako itunaren kokatua. Eta akordio hori ziren militarrak, estatua, gobernua, partido tradizionalak, sindikato tradizionalak. Eta bueno, horria egoera horretan, dale irabazleak, dale galtzaileak. Bere irabazten dute, langileak galtzen dute eta herriek galtzen dute. Baina bere irabazten dute gainean demokraziaren izenian bizkarra eman da langileriari. Eta hor, akordio horretan azaltzen dira 3 elemento, baina 3 elemento borrokatzen ari garenak hamarkada guztien eta aurretikan zeran partidun legalizazioa, sindikatuen legalizazioa eta anistia. 3 elemento klabe kokatzen ziena borroka honetan. Noski, bazien beste elementu batzuek, hau da, herriaren zako autodeterminazioa o independentzia Euskal Herrientzako. Baina 3 elementu klabe, 3 elementu horiek, bereiek berratzen dituzte, partidu legalizatzen dituzte, sindikatu legalizatzen dituzte, eta anistia ematen dute. Baina hor, aipatu behar da, anistia bereientzako, gerrako anistia bat. Zehandikan urtebetera, anistia hori pasatu eta urtebetera, Iruñan, zezen plazan, izugarrezko borroka egon zen, anistia eskatzen hildako bat. Horrek usten da, norabait, zer ematzen zuen horrek, eta nolako traizio bat sortzen den, eta nolako etzipena sortzen duen herrien eta langilerian inguruan. Eta guztia, hori, demokrazian izenian, baina berein demokrazian da ez herri demokraziaren izenian.